Hasita daukagu aurkezpen bat, eta eron ikusiko dugu nola txertatu beste elementu batzuk. Falta diren elementuak. Smart Blocks eta insertar barruan. Bueno, azteko joango gara bigarren horrira, bageneukan bi horri, bigarrena zuriz dago, eta, bueno, hasiko gara hor txertatzen. Smart Blocks. Smart Blocks barruan badago galeria handi bat, hemen importantena da noski aurkitzea bat komeni zaiguna gure aurkezpenerako. Badaude diagramak, barraskoak, eta ez dakiz zer, tablas grafikaz, diagramak eta horrelakoak. Eta orduan, aurkitzen badugu bat gure aurkezpenera moldatzen dena, bada momentu batean oso harin egingo dugu montajea. Historia da, noski, aurkitzea. Elementu guztiak banan-banan editatu aldira, noski, aldatzeko testuak edo koloreak edo nahi duguna, eta momentu batean aproposa izan alda. Dena den, orain, momentu honetan, egingo duguna, izango da, kentzea, kenduko dugu, eta horretarako jango gara egiten, betiko gezia atxera bueltatzearena, askotan arazte zaiguna hor dagoela, eta erabili alduguna zeo zertxartu egiten dugunean konpontzeko. Bueno, ez dago besterik hor, bakarrik galeria handi bat, eta aproposa arkitzen badugu zeo zer, txertatuko dugu. Venga, joango gara insertar, eta hemen baditugu txertatzeko 3 motatako artxiboak. Audio, bideo eta beste batzuk. Bueno, audiorekin hasiko gara. Hasteko ezin dugu igo audio bat ordenagailutik premium delako. Baina bai, grabatu aldugu zuzen. Hori egingo dugu, sakatuko dugu hemen pulsa para grabar un audio, berbada eskatuko dizue baimena erabiltzeko mikrofonoa lehenengo aldiz, niri ez ja erabilitu delako, aurretik, orain grabatzen ari da esaten ari naizena, eta baitzen dudanean, sakatuko dut, klik egingo dut, eta hemen daukadia audioa. Entzuteko nahi dudan momentuan. Hemen aldatu aldu zeo zer, autoplay hori da hasi jotzen horrian sartzen denean, eta horrelako gauza batzuk loop, errepikatzeko behin eta berriro, edo izkutatu. Baita ere jarri aldugu soinu bat, hori, esteka batekin, baina gordeta baldin badaukagu honelako zerbitzu batean, soinu zerbitzuetan. Ez dakit erabiltzen dituzuen soinu zerbitzuak, baina hor bertan jarri aldugu soinu bat eta hortik hartu. Nik adibidez badaukat hemen SoundCloud horrian jarrita soinu bat, hau da, soinua, grabatu dut eta igo dut horra, edo hartu aldut interneten eta ona igo. Eta orduan, sakatzen badut soinuan, entzungo dut noski. Eta aurreko horrian, edo hemen bertan, egiten badut. Hau, froga bat. Hemen bertan egiten badut kompartir, kopiatuko dut esteka, hemen aparitzen den esteka, kopiar, eta itxatxiko dut URL honetan. Egingo dut pegar, eta intro sakatu, eta hemen agertuko zait soinu hori. Aldatu aldio tamaina noski, eta horien frogatuko dugu, nola agertzen diren biak. Frogatzen badugu, hau da, nik grabatuta. Berbada eskatuko dizue baimena erabiltzeko mikrofon. Eta hau da... Hau, froga bat da ikusteko nola erabilian dugun soinu bat. Orduan, ikusi dugu bi era desberdinak audioak sartzeko, eta nez eta ezin igo ordenagailutik, bai grabatu alditugu, edo bai ordenagailuan daukaguna, igo SoundCloud edo Spotify edo horrelako YouTube Music horrira, eta gero hortik hartu. Ikusiko dugu bideoa, eta bideoa berdin, hartu aldugu YouTubetik zuzen, edo Vimeotik, hor badago bideo pilo bat, bietan, frogatuko dugu batekin, hartuko dugu adibidez YouTubeko bideo hau, kopiatuko dugu esteka noski, eta itxatzeko dugu, besterik ez. Beti bezala, horrela egin. Eta badaukagu hor baita ere bideoa. Edo, kargatu aldugu Drivetik, sakatzen badugu kargatuz bideo eta Google Drive, eskatuko digu baimena kontu hori erabiltzeko, beti bezala, eta behin emanda baimena, agertuko zaigu gure
Drive, eta hor bertan ditugu bideoak, kokatu ahal izango ditugu gure aurkezpenean. Badaukagu bi bideo eta bi soinu kokaturik. Venga, eta azkena, otros. Otros dira, basuetan, horri askotan, bai aurkezpenak, bai jolasak, bai horrelako bideoak edo, jarri aldira, txertatu aldira, embed erabiliz. Normalean, embed edo txertatu edo horrelakorik agertzen da horrian. Horrek emango digu kode bat hemen itxasteko eta ejekutatzeko. Ikusiko dugu, nik adibidez hemen ez bidezaren behar bada ezagutzen duzue, eta aurkezpen pilo bat dago gai guztiei buruz, eta aurkezpen bat, adibidez, hemengo aurkezpen bat, bitu, 200 piko horri, hemengo aurkezpen bat gustatzen bazait, egingo dudana izango da, sare botoia bilatu, edo embed, edo partika, edo gaztelerak behar bada insertar, kasu honetan sare. Sakatuko du sare, eta hemen daukat embed hori, formatua. Embed formatua. Sakatuko du gainean, jartzen da urdinez, eta kopiatzen dut, kopiar. Noa nire editorera, eta hemen itxatziko dut. Eta insertar. Eta badaukat hor, aurkezpen hori, baitare txertaturik. Izan aldira, bideoak, jolasak batzuetan, edozein gauza, bale? Baina noski beti izan behar duzu aukera hori aktibaturik horri horretan. Horri horrek eman behar dizu baimena hori egiteko. Frogatuko dugu, horri osoa. Hemen daukagu grabatutako audioa. Bada eskatuko dizue baimena erabiltzeko. Hemen daukagu. Hau, froga bat da ikusteko. SoundCloud hartutako soinua. Hemen YouTubeko bideoa. Drivetik hartutako bideoa baitare. Ikusiko dugu orain. Eta egin dugun, edo txertatu dugun aurkezpena. Joan gara ikusten poliki-poliki horri guztiak. Ikusten duzuenez baitare era errez batean txertatu bat ditugu beste elementu batzuk oso baliogarriak izango direnak gure aurkezpenetan. Honekin amaituko dugu txertatzen edo hurrengo bideo txiki batean ikusiko dugu nola jolastu horriekin, transizioak edo beste gauza pare bat, eta ezarpenak. Baina bi bideo hauetan ikusi dugunarekin, aukera pilo daukagu aurkezpen politak egiteko. Noski ezaztu inoiz, hori ondo polita jarri, gerabiltzen ditugun botoiak baita erakargarriak, saiatu behar da beti oso erakargarria egiten ikasleentzat.